Korraten zara, una torto zangari zeniko amuma gaztikitzen. Bai. Lor da ba? Jo, ba... Grupoko familitzik indozie bidaldu amuman argazkizen. Jo, horre egunien ez da zango galerna egunekuen, no? Bai, uste baiet. Atzitze izaniko. Baina, palo. Txo, tranquilon zaitzez, hori ja iragana da. Andi? Ane! Ane! Andi? Ane! Ane! Txo! Itzaron! Manuen! Amuma? Amuma? Boga, boga... Alabatzi! Ze pasada? Gizena ituzun dakozu! Bai, atxartu nago Ba, batela. galerri dator, vamos portora! Hau argazkiz ez da esango galerna eguneko ez da.